Bai, kendu. Bueno, balen esan bezala ikerketa berriak, ezta? Olatzena entzun dugu eta Maider ere beste leku batetik, baina ingurune berean, esango dugu ikertzen da biena, doktore tesia egiten, eta aurten bukatzekotan, edo esperantza, ez da galdu behar. Bueno, antropologia feministen ikertaldean zehazki dabil, doktoretza lana egiten. Eta, esango dut, UEUk antolatutako txiotesiaren aurtengo irabazlea dela, eta, hori ere importantea da. Eta zehazki ikertzen ari dena, eta gero berak, ikertzen ari den horretatik emango digu berak pertinente ikusten duena, 80 eta 90 hamarkadetan, olatzen garaitxu berean, aide edo senitartekoren bat edo ingurukoren bat, Euskal Gatazkan inplikatua izan duten emakumeen bizipenak bildu ditu, hainbat eta hainbat elkarrizketa egin ditu, eta emakume horien nolabait emozioen kartografiak edo mapak osatu. Eta hor, jasandako indarkeria, nolabait inguru horretan jasandako indarkeria hori, eta hor nahasten diren gatazka diferenteak, eta erresistentziak aztertu ditu, eta noski baita ere begirada feministatik. Eta hor ikusten duzue izenburua, batzuk, bestiak eta piztiak, Euskal Gatazkaren irakurketa bitarra gainditzeko proposamen feminista bat. Nahi duzunean, Maider. Eskerrik asko Lorea, eskerrik asko jakini UEUri eta Usurbilgo udalari ere. Txiotesian irabazle izateko ematen du jakin barrezula konprimitzen ondo, denbora gutxian, baki denboraz pasata gabiltzala ere, eta nire saiatuko naiz hemen txiotesi bat. Hartu zure denbora lasai, Vale. Ez dizu kenduko denborarik. Eskerrik asko. Ni gaur etorri naiz pixkat esperimentu batekin, Loreak esan duen bezala tesiaren azken garaian edo nabilela uste detelako. Eta hortaz ondoriotara iritsi naizelako eta bazeolako zerbait horre oihartzuna egiten zidana edo denbora guztian entzuten une atzeko soinu bat naiz eta nik lantzen deten gero ikusiko dugu, gatazkan implikatuta ez, baina zuzenean parte hartu duen zenide bat eduki duten emakumeekin naiz eta lana egiten deten, horri ikusten nun zeudela, txirriatzen ziaten, eta agerikoa den bezala, Olatzi eta konpainiari ere txirriatzen dieten bereizketa bitar horiek nola kokatu eta nola aurregin, eta ze importantzia dakan horri aurregiteak, banekan hor zarata bat. Gainera ikusten nun, biko hortan aztertzen degunean, eta hau ez da invento bat orain neria edo olatzena edo hau, jada adibidez Ipar Irlandako gatazka aztertzerakoan ikuspegi bitarra gainditzeaz hitz egiten da, Kolonbian literatura handia dago gatazken ikuspegi bitarra gainditzeaz eta eta Euskal Auzira nola ekarri ustenun edo sensazioan ekan tesi ikerketa honetan edo proiektu honetan jaso ditudan bizipenekin egin ezakela halako ondorio bat zuei erakusteko pixka, ikusten nola beraien esanetan bakarrik ikusten dugun ez digula balio ikuspegi bitarronek. Eta orduan esperimentua diot, lehenbiziko aldia dalako, Marta horri ikusten nahi naiz nire tutora, berak ere ezakizkitesiaren ondorioak, eta hau da work in progress bat gaurkoa, eta helburua da, tesitik ateratako ondorioak hain justu, ikuspegi ez bitar batetik, edo ikuspegi ez bitar bat edukitzearen garrantzia azpimarratzea. Horregatik titulo sugerente hori da. Zertaz arituko geran gaur, nondik natorren edo zein dan abia puntuan nik hau guztia planteatzeko eta nora heltzea dan asmoa. Argipen txiki batzuk ere nahiko nituzke, ari ganean ez bitartasunaz ematen du, beste erabatea
ikusi behar ditugula gauzak edo proposamena dela beste era batera ikustea, baina egia esan bitartasunak operatzen du, ez? Eta bai Euskal Auzian eta bai sexu genero sisteman ezinbesteko oinarri bada, beste gauza bada hori gainditu nahi dugun, ez? Baina operatzen duela, operatzen du. Eta gero, nik tesitik abiatuta 3 foku edo aipatuko ditut, zein gatazka eta ze sujetu pentsatzen ditugun, ze indarkeria existitzen diran eta nola zabaldu ikuspegi hori, eta ze praktika erresistente jarri dituzten martxan ere, beraiekin lan egin deten emakumeak eta gero ondorio txiki batzuk edo azaldu nahiko nituzke. Aurrena esan, hau kriston pozina hemen olako, ze igual karrerako lehenengo mailan, honekin bueltaka ari nintzen, eta hori izan 2013 inguruan edo atzo kalkulatu nun, eta errepenten nik uste ere denborek lehen aipatzen zenuten bezala espazio konkretu bat eta marku konkretu bat ere ezartzen dutela, eta garai hori izan 2013, zan etaren behin betiko suetenaren ondoren, eta gauza batzuk eta besteak, eta honi buruz asko hitz egin da, aukera eman zuen gaiari ikuspegi feminista batetik heltzeko. Eta nik karreran lehenengo mailan egon, eta esaten nun, enaiz iritsiko. Enaiz iritsiko hau landu alizatea. Eta eskerrak beste batzuk lehenago ere aritu dian, birformulatu alizan dut, eta bida gauza zer dian, bai berriako lanagatik, eta bai Jaurlaritzak emandako diruagatik, hemen ari naiz 4 urte eta gero honekin lana egiten. Orduan, hori, doktore tesia edo da hitzakia, eta kanala eta kodeak, eta nola pentsatu, epistemologia feminista eta horre jarri eta afiteko argazki bat, antropologia feministako kongresuko lantaldearen argazkia, eta uste ikerketa feminista bat egiteak ez dula bakarrik ekartzen sujetua zein den eta gaiak zeintzu diran aztertzea, baizik da moduei buruzko gogoeta bat egitea, eta uste horre ez bitartasunetik zer esana ere bakagula. Eta bukatzeko, niretzat interesantea da, edo nea iritsi naiz, lehenago ere masterbukaerako lanean zantzu batzuk banituen ere, pentsamendu bitarrari kritika egitea, segurazki izango da, orain feminismotik edo transfeminismotik ari da edo ari gera hortan zera jartzen, begia jartzen, baina uste gatazka armatu politikoen gaian ere hau kontuan hartzea importantea dala. Aurkako bi talde homogeneo bezala ulertzen ditugulako partaideak, gainera berdinak izango balira bezala, eta uste hemen trampa bat badagola, ze bi aldeak ez dira berdinak bata bestearen aurka, baizik eta bat universala izango da eta bestea. Alare lehen esan detena, badakit bitartasun hau importantea dela gatazka armatu baten desmartxan, eta importantea dela ere ikuspegi androzentriko batetik eraikitzen direnean gatazken analiziak, ez? Eta uste hor Andrea Garziak ondo azaltzen dula, ez dula guak bestea bakarrik definitzen, baizik eta bestetasuna gua ere definitzen dula, eta hor aldagai edo konkretu batzuk eta partekatuak eta elkarren artean homogeneizatzen dutenak eraikitzen direla. Eta gero uste dut ere, Rita Segatok egiten dula desberdintasun bat, niri balio izan didana ulertzeko, eta uste dut behin baino gehiotan azaldu dela errelatoaren gatazka, edo kontua, edo non gauden, edo zenbat errelato egon behar diran, Eta Rita Segatok esaten duna da, sistema dual batek, batak bestea konpaginatzen duela, bat eta bestea osagarriak direla. Aldiz, sistema bitar batean, batak bestea suprimitzen duela edo ezabatzen duela. Uste sugerentea dela behintzat, honi buruzko gogoeta egitea. Beraz zer, olatzek ere aipatu ditun bezala, aurkako bi aldeen eta haien artean homogeneoak diren bi taldeen aurkako istorio bat bezala irudikatzen zaigu Euskal Gatazka, baina baita ere full-timeko militanteak imaginatzen ditugu eta full-timeko zaintzaileak, onak eta gaiztoak, biktimak eta biktimarioak, estatuaren aldekoak eta iraultzaileak, lehen lerroa eta atzeguardia, batzuk eta besteak eta irabazleak eta garaituak besteak beste. Jarraitu genezake bikote sorta hau luzatzen nahi beste.
Eta, bueno, batetik gatazketan operatzen duen bestetasunaren errelatoaren garrantzia, baina baita ere sexu-genero sistemaren eragina ez, eta euskal gizartea ere ez izan inokuoa horri eta eragin dio, nik uste olatzeko ondo azaldu duen bezala, eta hor, hainbat iruditeri nagusitu dira, ez? Adibidez, Uriñe Rodríguezek hitz egiten zuen gudari versus zaintzailei buruz, naiz eta horri guztiari buruz uste olatzek irekitzen dula arrakala bat, itziarrei eta itziarren amei buruzko gogoetak egiten ditunean, eta uste lan banaketa sexualaren bereizketak naiz eta gero iruditerian buelta bat eman behar, eta beste subjetibidade batzu daudela ere onartu, bai Euskal Herrian, bai El Salvadorren, bai Argentinan, bai Kolonbian, lan banaketa sexualaren moduak edo operatzeko moduak eragina izan du hemen ere, eta usteet hori ere ezin degula alde batera utzi, naiz eta beste realitate batzuk dauden, eta hau da esatera edo etorri naizena. Sinpleenetik hasita, esaten dagunean batzuk eta besteak edo estatuak eta estatuaren aurkakoak, imaginatzen ditugu bi talde elkarren aurkako bezala, baino nik 1980 eta 2000 urte arten aztertzen dut gaia, eta aipatuko dizkizue dauden eragile armatu guztiak, ez? 3 eta daude, eta militarra, eta politiko-militarra eta oktaboak, urte horietan ere komanda autonomoak eta INP motzeko estizio bat zegon, hor dago taldea, iparretarrak, iraultza eta taldearen estizio iraultza askea, eta estatuaren indar armatuak ere, ez dianak beraien artean berdina, Polizia Nazionala eta garaiaren arabera Cuerpo Superior de Polizia eta Cuerpo General, Guardia Zibila, Jendarmeria, Ertzaintza, PAF, CGST, eta estatuarekin lotuta egonda ere, aparteko ibilbidea eduki duten eragile parapolizial edo paramilitarrak ez, GAE, Fuerza Nueva, GAL, Batallón Vasco Español, eta haiekin lotuta eta beraien egiletza aldarrikatu duten AAA. Depende nola ulertzen ditugun, 15 edo 20 talde artean zenbatu ditzakegu, eta alare tematuta bezala gaude, batzuk eta besteak berdinak izango balira bezala, eta uste importantea dela, ezakite, konstelazio moduko bat, edo gatazkaren konstelazio moduko bat osatzea. Metodologikoki ere, uste ikerketa feministetatik egiten den saiakera bat dala, naiz eta ezan beti lortzen, eta nik uste ere jerarkiekin haustea olako, ezakit, utopia eta batzutan gehiago zure lasaitasunagatik eta ez benetan prozesuaren mesedetan egiten den autu bat dala, baina egia da, saiatzen gerala parte hartzaileak ez hartzen objektu bezala eta zu subjektu bezala, baizik eta beste harreman bat sortzen, eta horrek ere puskatzen du berez bitartasuna. Gero asko aipatzen da emakume zaintzaileen rola, batez ere euskal gatazkako, imaginatu ezakite presoaren gana bisitan doan emakume zar hori poltsa kuadrodunarekin eta eta uste emakume egiteko forma desberdinak badaudela ere nik aztertueten horretan, eraztun horretan, eta asko zaintza rol horietan deseroso daude, ordune ez dut uste ere ez da diferentzia hori gudariak eta zaintzaileak hain horrela denik, eta baitare bi aldeak bere izten dianean homogeneizatzen ditugu are gehiago bi aldeak, eta badirudi beraien artean ere ez daudela diferentziak eta ez daudela subjetibidade desberdinak, eta nik elkarrizketatu ditut 20 piko Andre, eta bakoitzak bere bizipen propioa dauka, eta gero ikusiko egun bezala gatazkarekiko bereko kapen propioa, ez? Ordune, diferentzia ainargiak egiteak uste establezitutako zerbait dela, eta ez batzutan ez gerala horri aurka edo horri zirrikituak bilatzen saiatzen ez dugula pentsatzen, eta markoa emantzat daukagula, eta uste gatazkaren analizia konplexua beharko lukeela, Andre hauek ere parte hartu dutelako, gero ikusiko egon bezala, eta askotariko gatazkak eta subjetibidadeak egon dialako, eta ikuspegi bitar baten baino igual txatalen formako edo txatalak euntzearen formako zerbaitean pentsatu beharko genukeela.
beste ideia bada, eta bueno, honetan bai usteet ikuspegi androzentrikoak eragina handia eduki dula dela gatazka bat eta bakarra irudikatzeak, aurkako bi sujetu eta talde bakoitzean izateko bi forma bakarrik irudikatzean, eta gero gainontzeko guztia holako espazio zabal batean bestea, ez? Gainontzeko guztia zer dan, eta uste bai gatazkak eta bai subjektuak aniztu behar diala. Bueno, ez dio nik, hau hainbat ikerlarik esaten dute, bai Euskal Herrian, bai Kolonbian, kasu honetan 60 urteko denbora tartean beste 11 herri borroka egon dira, has gaitezke rekonbertsio garaiko langile borroketaz, gaztetxeen mugimenduaz, mugimendu feministaz eta LGTBI mugimenduen konsolidazioaz eta bar, eta sujetuak ere askotarikoa dira eta aldakorra dira. Usteet gainera gure kasuan uztartu egin direla askotan gatazka horiek guztiak, eta bueno, fluitzen jundirala ere sujetuak momentuaren arabera eta kokapenaren arabera. Emango dizuet adibide bat. Hain nintzanen testu ingurua osatzen, eta pixkate jakin nahi nunean garai hortan mugimendu feminista zer nola zebilen eta zein zan pertzepzioa gatazkari buruz jonun. Batetik, Gesto por la Pazekoa izan zen, eta Bizkaiko mugimendu feministakoa izan zen emakume baten gana jonun soilik Donostiako mugimendu feministakoa zen kide baten gana, eta jonun Egizaneko feminista baten gana. Eta bakoitzak gatazkaren kokapenari buruz zekan errelatoa erabat desberdina zen. Gestokoak esaten zian, mugimendu feminista bai, jongo zen muida autonoma, baina gero beti zekaten, imaginatu Bilboko txosnetan, zekaten beti presoen banderola jarrita, ez? Eta orduan oso lerratuta bezala ikuste zizun, eta bera oso ezeroso sentiziteken. Egizanekoarekin hitzein nun, eta esaten zian, mugimendu feministakoak epel batzuk ziala, eta ez zutela zerikusirik eduki nahi gatazkarekin, eta beti nahi zutela distantzia mantendu, eta aldiz Donostiako mugimendu feministak esatezun beste aldeek albo batera uzte zituztela mugimendu feminista autonomoaren eskaerak, eta orduan beti bigarren mailako borroka politiko bezala konsideratu ziala, naiz eta beraiek parte hartu zuten, esate baterako Joi Esilzeneko agiri bat egiten, agiri batez egin behar izan zituzten 3 ez zirelako ados jarri, edo emakume torturatuen kasuen argitapenerako edo beraiek ekarpena egin. Orduan, gatazka bakarra ez egoteaz gain, gatazka bera bizitzeko modu desberdina daude, berez mugimendu beraren parte diran jendearen aldetik, ez? Orduan usteet, askoz konplejoagoa dela. Badirudi baita ere bi sujetu bakarri daudela edo sujetu izateko bi modu bakarrik egon aldirela. Izan gudaria edo politikari intelektuala eta zaintzailea edo alarguna, eta beraz gudaria edo politikari intelektuala izango da gizon bat horrela imaginatzen duguna, eta aldiz zaintzailea edo enegarre egiten duen alargunak baditu bere zurruntasunak, ez? Usteet Euskal Gatazkan emakumearen figura ez dela bereziki lerratzen hotzan eta aula izatera, baina bai zaintzaile izatearen rol horretara, baina badaude subjetibidade horiek hausten dituzten beste arrakala batzuk, ez? Adibidez, elkarrizketa ez dut elkarrizketatu, baina gertu daukadan persona batek kontatzen zian anekdota bat, bera 80ko hamarkadan Bilboko barrikada batean poliziaren aurka harriak botatzen ari dira, eta bere aldekoak poliziei esaten die putos marikones, eta berak harriarekin eskuan buelta ematen du, ez? Bera dago poliziaren aurkako taldean, eta berak esaten du, marikoiak barrikadaren alde honetan gaude, ez? Orduan usteet, gatazka bizitzeko subjetibidadeak eta kasu honetan gizonezko hegemoniko horren iruditeria ere hausten duten errealitate dexente daudela. Eta gero, gatazka bizitzeko modu bakarra ez dagola, eta nik elkarrizketatu ditudanen kasuan, zaintzaile rol horrek edo atzeguardian egote horrek ezin egon handia sortu die batzuei, beste batzuk gustora hartu dute, eta beste batzuk ez betetzeagatik zaintzaile rol hori zigorra jaso dute. Eta gustatuko litzaiake, ez dira ikusten
bueno, 3 aipamen dira, elkarrizketatu ditudan 3 emakumeena, Natalia da, elkarrizketatu ditudan beste 4 moduan Abiaialakoa edo Hego Ameriketakoa, eta nik bilatu gabe ere jaso ditut bere garaian errefuxiatu izan dian gizonezko askoren bikotekide Hego Amerikarrak. Orduan, uste hori ere ez galari kontuan hartzen, eta uste duguna, baina askoz ere gehiago daudela, eta hor beste gatazka batzuk ere nahasten diala. Kasu honetan, Nataliak esaten du, bai, ni hasieran ezkutuan egon nintzen, bueno, erdi ezkutuan de estrangis lan egiten. Eta ez zen egon de estrangis bere bikotekidea iparralden momentu hortan zegoen arrazoi berengatik. Bera egon zen de estrangis, paperak ez zitulako eta moldatu behartzulako egoera ilegal horretan, ez? Eta, bueno, uste oso irudi potentea iruditzen zait, 2 pertsona egotea momentu berean egoera klandestino batean, arrazoi desberdinengatik eta batzuk nola isilarazi diren asko eta beste batzuk ez. Korok aipatzen du, bera badoala bisitan preso bati eta bueno, gizonezko jute baldin bada preso berari bisitan arrazoi politikoengatik jungo dala bisitara edo irakurria izango dala arrazoi politikoengatik jungo balitz bezala, eta aldiz bera baldin bai dijoala asetze sexualak edo betetzera, eta horrekin deseroso dagola. Eta gero Sami erabakitzen du momentu batean ieslari bat etxean hartzea, bera ere jatorri latinoamerikarrako pertsona bat da, Frantzian bizi dena, bereizita dago bere lehenoko bikotekidagatik eta aur txiki bat dakate, eta atxilotzen dutenean Sami pertsona bat etxera hartzeagatik bere bikotekide ohia gizonezkoa denak eskatzen dio aurraren kustodia, ez? Eta uste hori ere oso adierazgarria dela, nola militantzia politikoak desprestigiatzen duen bere emakume izatearen mandatua edo. Segidan, indarkeriaren gaia ere landu de tesian, eta horretarako importantea izan da, ez bakarrik indarkeria zuzen bezala ulertzen duguna, baizik eta simbolikoa eta egiturazkoa ere aintzat hartzea, eta bide horretan, konturatu naiz indarkeria sexualizatua ere importantea izan dela Euskal Herrian. Ustet, batzutan gutxiesten dugula ere, Euskal gatazkan operatu duten formek edo, ezakite, Kolombia hitz egite baldin badegu edo Guatemala hitz egite baldin badegu, oso argi dakagu indarkeria sexuala erabilidala arma bezala arrazoi politikoengatik, eta Euskal kasuan ematen du ezazkagula nahikoa evidentzia. Baina, bataion basko espainolek bortxatu eta hil eta markatu ditu emakumeak, eta gero nik uste tortura sexualen gaia edo sexualizazioa erabiltza ez bakarrik emakumeen kontra, baizik eta arma politiko bezala uste hori erabat frogatuta dagoela eta ez gala ematen ari horrek dakan beste garrantzia. Baina kasu honetan, nik lantzen detenez, supuestamente lehen lerroan egonez dian emakume horiekin, ez dago dirudien bezalako alako indarkeria hain agerikoa. Eta hala ere, sekulako ezakite emakume norbaiten ama izateagatik sekulako titularra jaso dituzte, eta gero beste hainbat adibide emango ditut. Lo que pasa que batzutan horri indarkeria sexuala edo indarkeria sexualizatua ditzen diogutan, eta bereizten dugu berriro ikuspegi dikotomiko batetik indarkeria politikoa eta indarkeria sexuala. Eta niretzako importantea da azpimarratzea indarkeria sexual honek hau motivazio politikoko indarkeria sexuala dela, eta kategoria hori eman, bestela bigarren plano batean bezala uzten dugu. Eta horretan ari nintzala, eta Olatzek lehen aipatu du, beste espazio batzuk egon daitezkela, edo bakoitzak ikusiko dugula nondik zer kontatu, eta nire kasun bai, niretzat ere importantea izan da ulertzea indarkeria ez dela bakarrik kanpotik barrura datorren zerbait, baizik eta barrutik barruan ere gertatu den zerbait. Eta alde denetan egia esan, Mercek adibidez etak bere aita hildako baten alaba da,
eta kontatzen du nola bera unibertsitateko irakaslea dan, eta jasotzen ditu e-mailak unibertsitateko e-maila publikoa delako, eta jasotzen ditu esanaz Estokolmoren sindromea duela, eta bueno, izugarria dela nola baztertu duen, edo nola defendatzen dituen bere aitak hildakoak, eta barra, eta orduan bukaeran esaten du, para mí todo eso es violencia y sobre todo porque he recibido más violencia de aquellos que dicen defenderme que de aquellos que en un principio estaban en bandos distintos, por lo menos. Bueno, es que es durísimo, ez? Eta hor ere, uste, badagoenez ere fluktuazio bat kasu honetan, beraien posizioena dala merzen momentu baten erabakitzen du, eta beste bide bat hartu dula, eta orduan adibidez presoen gerturatzea eskatzea zilegi dela eta berak ere nola bera ere nola aldatzen dan, nola egoteko modua ezan bakarri ezan estatikoa, baizik eta dinamikoa dan, hor jasotzen du kontra, ezta? Eta bekaren kasua berriz ere bera beste latinoamerikar bat da, eta kontatzen du bere bikotekidea espetxean zegoen bitartean edo, bere bikotekidearen kuadriarekin eukizitun egoera deserosoak edo kontatzen ditu, ez? Bai, como no tiene familia, está sola y tal, me aprovecho, que no, tío, que no, es que no. Eta hori askotan, osea, eta baita ezakin mexikarra bezala, ospetsua, ospea esaten du fama dakatela bezala mexikanek, ligatzeko errexak izatekoa. Ospe hori deke txikas faciles eta no seke. Eta batzuk berari, eske bere kuadriako batzuk esan zioten, con esa bien fácil, eta esaten du que casi les da. No sé si le dio, baina eske puf, eske esas cosas puf, bai, hori sentitu nuen. Eta hemen gainera, lotzen da beste kontua dela arrazializazioa. Eta gero, nik uste, gai potoloa edo niri kostatu zaiten, askatzen kostatu zaiten korapiloa. Dala nordan lehen lerroa eta nordan atze guardia. Hemen oso argiki lagun batekin eizketan esatezian, bueno, eske egia esan, gudaria erortzen danean edo presoa erortzen danean, kao geratzen da, ez, como fuera de juego geratzen da, orduan zein da lehen lerroa, eske, berak esatezun, hain evidentea da, ez, lehen lerroa dala martxan dagona, eta ez, beste gauza da, barrutik ere ze karpena egin daitezken, baina irudi hortan ez, erortzen da, lehen lerroa argi dago zein dan esaten zian, uste, komplejoagoa dala, oso azkar noa igual, eske sartuet velozidadea, baina ondo. Ondo segitzen dugu, ez? Bai, bale. Bale. Behar duzuna. Eta horretarako orduan, Euskarri izan dianetzako bai agentziaren terminoa kontuan hartzea, hau da, biktima izaera gainditza eta andreok sujetu aktibotzat hartzea, azken finean eragiteko ahalmena dutela aitortzea, eta eragiteko ahalmena daukatela ez bakarrik, ezakin nola esan, ez bakarrik, espetxeak ustutzeko, hain naiz muturrera juten baizik eta eguneroko horri ere aurre egiteko, ez? Ere martxa hortan segitu behar da. Baina pixkate arago junda ere, autoritateari ere praktika erresistentea jarri dizkiote, eta hor uste oso interesantea dela gainera, sexu genero sistema bitar hori ere nola desafiatu duten. Batzutan performatu dute tope emakume izatea eta asko aipatzen didate emakume rubia tontarena egitea esate baterako, baina beste batzutan justu kontrakoa egin dute eta utzi dute horrekin, ez? Eta jarri dira serio eta autoritateari aurre egin diote edo iskina egin diote eta horrek ere ikusi dute nola horre ere arrakala irekitzen dian eta hautsi dezaketen momentu hortan esate baterako espetxe funtzionario batek beraien aurka eduki dezakeen botere posizio hori, ez? De repente jartzen dira tope matxirulas, ez? Bueno, ezakit hola esan aldan, baino eta batean parez pare jartzen dira, ez? Esaten dute ez diotela erregalatzen botere hori funtzionarioari. Edo bizkartzainari ere, ze bizkartzainarekin ere badago beste rollo bat, oain ez detena kontatuko. Eta horretaz aparte, izan daitezken parte hartzaile sotil horiek, hau olatzekin uste gehiotan hitzein izan detela. Ez alda autu politiko bat zure semea espetxean baldin badago semea
bisitatzera joatea. Erabaki dezakezu ezetz, edo erabaki dezakezu ezetz zure hildako senarraren omenaldietara, zeinetan argazki kamera eta telebista kamera pila bat dauden eta jende politikari pila bat datozen, erabaki dezakezu ez jutea, baina erabaki dezu baietz, ez? Hor joku politiko baten parte izaten hasten zera, baina hortaz arago ere parte hartze soziopolitiko bezala ulertzen dugun hortan ere direktuki parte hartu dute izan presoen senide eta lagunen elkarteetan, izan biktimen elkarteetan, baina hor eragile aktibo importante bat izan dira. Importanteak izan dira Espainiako lege bat sortzera arte, esate baterako, edo izan dira Europako parlamentura jutera arte eskubideak urratzen direla esateko, beraz parte hartu ez dutenaren hori jo pixka kontuz hartu behar dugu. Oain, ze gertatzen da, eta nik ulertzen den, nik beraiei galdetzen dietenean, badago puntu bat, galdetzen dietenean zuek parte hartu dezue, esaten diate ezetz edo esaten diate maitasunagatik dala, eta ni hasieran haserretzen nintzen pila bat esaten baina, zera posible, nola esaten diate maitasunagatik dala. Eta ja iritsia puntu bat, adiskidetu nahi zela maitasunaren kontzeptu horrekin, baina egin behar dena dela maitasun hori politizatu eta problematizatu, esan zer dago maitasun horren atzean, ez? Eta gero badago beste kontu bat, eta da, depende nork parte hartu duela, aitortzen duen edo ez, gaur egun oraindik ondorio politiko eta judizial batzuk eduki ditzakeela. Eta orduan hor badago korapilo bat nik ere ezinetena erabat askatu dela zenbateraino aitortzen deten hauek aktibo oso importante bat izan diala, arriskuan jarri gabe gertaera, toki, persona jakin batzuk, ez? Usteet bereizketa hau eginda eta ja aitortuta, baietz, parte hartze soziopolitikoa erabat evidentea dela alderdi politikoetan edo ezakit lehendakari gai biktimak baldin badaude ere, ez? Orduan, Pili Zabalaren kasuan esate baterako, orduan hor esate baldin badegu partaide edo joku honen parte dirala, nik uste hor ja aitortzen ari gerala nolabait ez bakarrik atze guardian edo zaintzaile izatearen rola baizik eta beste zerbait. Edo nola ere diot hori importantea da ikustea, baina niretzat ere importantea da ikustea eguneroko martxan, nola indioten aurre egunerokoari, eta hor ere mikro ikuspegi hortan ere aitortzea eragile aktibo eta agente politiko izatearen garrantzia. Ze horrela ematen da ere beraiek gatazkako sujetu izatearen izendapena edo, ze bestela ez dago errekonozimendu bat, eta ez hori bakarri baizik eta ez bakarri sujetu izatearen aukera, baizik eta indarkeria jasan ahal izatearen aukera, ze bestela badirudi haiek indarkeriarik jasan ez dutela. Eta uste hemen oso agerikoa dela Olatzek dioena, Olatzen aita ezkutuan egon zen etxean, eta audio Olatzek bizipen horri buruz edo bere amaren posizioari buruz, ez? Hori dena dago baztertua, baina ez daukat inolako dudarik, iraun izan badu estruktura batek, dela asko etxean gelditu direlako aurrak zaintzen eta pertsona horien arropa garbitzen edo bazkaria prestatzen. Eta de hecho ez dakit iritsiko ote den ere, aitortza dio. Inkluso nire ama ere ez da identifikatua sentitzen, eta esaten du, zer egingo nuen batanik, zingo zenuen, pikutara bidali, ez dela zure semea, zure bikotea dela, berak asumitu du bere bizitza. Uste hor intentzionalidadea edo autuarena argi geratzen dela. Arantxak bestalde esaten du berak bere seme presoagatik egiten duena, ez dula bakarrik beregatik egiten, eta uste ere hau importantea dela, askotan maitasun hori agian proiektu handiago bati maitasuna dalako, ez? Eta orduan guk parte hartzen dugu ez beregatik barruan daudelako eta nahi ditugulako etxean ikusi, parte hartzen duzu gatazka honetan inplikatuta ikusten zarelako, hor ere bere burua ari da inplikatua ikusten eta agente aktibo bezala irudikatzen. Eta bukatzeko Mirentxu, bere etak bere anaia hilzun ustez droga kontuetan zebilelako, uste hemen ere askotan errepikatuan zerbait errepikatzen dela, eta dio emakumeak izan gera gero hau dena aurrera eraman dugunak eta baloratu behar da egin dugun lan guztia, eta kasu honetan ari da elkarbizitza foro eta zuek biek aipatzen zenuten giza eskubideen diskurtso horren implementazioan edo hortik behintzat bide bate ireki nahi hortan
protagonista izan dianak, ez aldiz beraien historia kontatzen, baizik eta beraien norbaiten historia, ez? Eta niretzat importantea da, beraiek ere historia kontatze hori. Orduan, zein dira ondorioak, gatazkaren ikuspegi bitarra gainditzeak, dakarrela niretzako aberastasun eta xetasun gehiago eta konplexidade gehiago, sujetuak anizten dialako, eta nik kasu honetan cis emakumeekin egin dut, baina lehen aipatu duten barrikadako kasuarenean bezala seguruna bestelako subjetibidade batzuk badaudela gizon eta emakume kategoriez aparte, gatazkak atrabesatu dituenak edo gatazkaz atrabesatuta daudenak, zeharkatuta daudenak, eta gustatuko litzaidak horri buruz ere, bere garaian Oier Azkarragak egin zuen olako lan baina gustatuko litzaidak ustete gaur egun ere beste tresna feminista batzuk ere baditugula, edo queer edo transfeminista baditugula, gai honi beste buelta bat emateko, gatazken analizi konplexuagoa sustatzen du. Uste dut gaur bertan bai Alderdi Sozialistak eta Jeltzaleek akordatutako itunean hitz egiten dute memoria kritikoaz eta inklusiboaz, eta uste eta guztia ez alma egu kontuan hartzen, eta beste gauza asko, baina ni nire liburuaz hitz egitean dator, kritikoa eta inklusibotik gutxi edukiko dula. Uste dut ere oso tematuta gaudela, igual gainditu da errelato aberats bat egitearen ideia eta pentsatu da bi errelato egon daitezkena, kontua da bat hegemonikoa dela eta bestea ez horren beste, edo bestea ezin dela horren beste hitzein, eta nik benetan usteet gehiago diala. Osea, ez diala bat eta bestea, baizik eta gehiago diala. Eta hone guztiak ikuspegi bitarra gainditzeak suposatzen dula, edo hau da nik ere ateraeten ondorio bat gaia zari naizela jendeari esaterakoan, eta da ari ganen bat eta bestea ematen dudala fenomeno bat oso urrutikoa, eta igual nire belaunaldiko jendea zari naiz, beste batzuk agian bizi ezu egertuago, baina ematen du ari gehala hitz egiten, ezakite, zuzelai baten elkarri tiroka egongo balira batzuei buruz bezala, ez? Batez ere gazte ikuspegitik diot. Eta ikuspegi bitar hori gainditza balma egu, eske bakoitza bere etxean daka historia bat, honekin loturaren bat duena. Igual erpin bat izango da, igual ezakizer bat izango da, baina gatazkak nolabait euskal gizartean ustet maila askotan eragin egin diola, eta hainbat ikerkete diote horrelako trauma kolektiboak 3 belaunaldi tardatzen dutela osatzen, eta bere ondorioak ere jasaten. Adibide bat jartzeagatik, norbait pentsatu du non dauden politikariak esate baterako zaintzen zituzten bizkartzainak, asko daude indarkeria matxista jasan duten emakumeen bizkartzain, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin, orduan, klaro eragiten jarraitzen dula gatazka honek, edo Katxalinek esaten zuen bezala, esaten zian bezala aurrekoan Moioren liburuaren arira, izan baldin bazan Moioren hileta publikoa eta herri antolamendua azkar batetik ere badala, Hernani dala gatazkak bereziki ukitutako herri bat dalako, ez? Orduan usteet, Euskal Gatazkak maila askotan eragindula, eta horri behiratzeko ikuspegi bitar hori gainditzea interesgarria izan aldala, eta horretarako, klaro, niretzat ezinbestekoa da, ikuspegi feminista. Bukatu nahiko nuke, bi aipamen hauekin, uste detelako ere hau ez dela orengo invento bat, baizik eta, bere garaian Foro Sozialak ni sinisten dizut proiektua egin zunean, gatazkaren dimentsio guztia, kasu honetan Bilgune Feministaren kartel bada, indarkeriaren dimentsio guztia, baina uste balio dula ere gatazkaren dimentsio guztiei buruz hitz egiteko, eta hor uztartu nahi izan ditun, eta ekarri nahi izan dut, elkarrizketa egitea nahi ez duen emakume bat, baina esaldi hau oparitu didan emakume baten aipu bat, eta berez gaztelaniaz ezagito oituago gaudelako edo iruditzen zait indar gehiago dakala, ni galdetzen nion, da Andre bat, kasi 100 urtetik oso gertu dagona, eta bai 36ko gerra bizi izan zuen, frankismoa bizi izan du, eta gero Euskal Gatazkari lotua egon da berez senide bezala, baina seguraski senide bezala baino gehiago. Eta orduan esaten nion, porque tú has vivido la guerra.
Eta esatezian, sí, y encima en la primera fila, o sea, bueno, zuzelaiko lehen lerroan hori. Orduan, uste dut horrek ondo adierazten dula, gaur esan nahi nun guztia. Eta hoxe, eskerrik asko.